Egun on guztioi eta ongi etorri gaurko aurkezpen honetara. Gaur, 2023 urterako elikadura eta egurraren balio kateko laguntzen aurkezpena egitera bildu gara. Urte erabakigarria izango da Euskadiko elikadura eta egurraren kateak bultzada berezia izateko eta horrekatik uste dugu gaurko aurkezpen hau oso garrantzitsua dela. Dakizuen bezala 2020an pandemiak jo zigun eta 2020 eta 2021 markatuak izan dira horregatik. 2022 urtean Errusiako inbasio izan genuen Ukrainiak eta horrek ere batipat gure bi kate horietan inpaktu handia izan du eta urtean zehar horiek ekiditeko hildo bereziak bideratzen aritu gara. Guztira 38 milioi eurotako laguntzak bideratu ditugu arlo hortan, puntualki horrek izan duten efektuak mugatzeko, baina aurrera jarraitu barra daukagu eta iaz egin genuen bezala aurten ere hemen gatoz aurkeztera zein izango dien gure departamentuko bi kate, nagusiki bi kate horietan izango diren laguntzak esplikatzera. Nerekin daude arloko lau zuzendariak. Alde batetik, Jone Fernandez, Landa Garapen, Itxasertz eta Europar proiektuetako zuzendaria dena. Bestetik, Leandro Azkue. Leandro Azkue da arrantza eta akuikulturako zuzendaria. Jorge Garbizu da nekazaritza eta abeltzentzako zuzendaria. Eta Raúl Pérez Iratxeta, bera dugu elikagai industrietako zuzendaria. Beraien karguen izenak dituzten bezala, jorratuko duguna da alde batetik lehen sektoreko laguntzak, bai nekazaritza eta arrantzako izango diren laguntzak. Bestetik jorratuko ditugu baita katean urrungo atalean elikagai industria eta egurraren industriak dituzten laguntzak. Bereziki bioekonomiari buruz programa potente bat ere aurkeztuko dugu eta digitalizazioan inguruan ere Raúl arituko da. Eta baita ere, azkenik, Landa Garapenaren inguruan dauden laguntzen inguruko berri emango dugu. Mota askotako laguntzak daude. Hay diversas ayudas, desde las ayudas... Laguntza asko daude. Laguntza batzuk bideratuta daude produkziora. Elikadura industriaren produkziora, egurraren industriaren produkziora, eta badaude beste laguntza batzuk esportaziorako eta merkaturatzea hobetzeko, besteak beste, packagina hobesteko, sektorea industrializatzeko, bioekonomia sustatzeko, eta badaude beste laguntza batzuk adibidez, bideratuta daudenak landa garapenera. Izan ere, beharrezkoa da lurralde oreka bilatzea. Eta Jone Fernandezek horren inguruko azalpenak emango dizkigu. Eta orokorrean, 27 ekimen eta programa daude. Guztira, 70 milioi euro emango dira horiekin. Programak askotarikoak dira, eta jarraian saiatuko gara horiek zehazten. Hauze, 3. eta azken jardunaldia da. Sailetik egingo dugun azken aurkezpena da hau, eta entzako laguntzen paketea aurkezten bukatuko dugu gaur, eta informazio hau euskadi.eus webgunean egongo da eskuragarri, eta aurkezpena horrez gain eskuragarri egongo da YouTubeen gerora ikusi alizateko. Besterik gabe, orain, hitza emango diot Jone Fernandezi. Jone, hasiko da azaltzen zeintzuk diren landa garapenera zuzendutako laguntzak. Mila esker, Jone. Egun on guztioi, eta eskerrik asko gure diru laguntzei buruzko aurkezpen saio honetara etortzagatik eta parte hartzagatikan. El fomento y la diversificación de la actividad económica considera... Garrantzitsua da jarduera ekonomikoa sustatzea eta dibertsifikatzea. Hori, berebizikoa da landa guneetarako. Horregatik, ekintzaileak babestuko ditugu, talentua erakarriko dugu, enpresa dinamismoa sustatuko dugu eta babesa emango dugu enpresak digitalizatzeko besteak beste. Beste jarduera nitxo batzuk aurkitu eta sustatuko ditugu landa garapenerako eta horiek dira besteak beste gure sailaren lanildoetako batzuk. Tradizionalki, laguntza desberdinak izan ditugu enpresa mikroentzat, txikientzat eta ertainentzat. Eta gaur egun murgilduta gaude prozesu batean landa garapeneko lege berria martxan jartzeko. Eta nekazaritza politikaren garapen berrian murgilduta gaude. Aldi berri honetan bere iraupena 2023tik 27 bitartekoa izango da. Eta lider programa izango da oraingoan inbertsioi babesa emango diena. Horrela, bere helburua da eteak sortu
sortzea eta daudenak hobetzea. Lehenik eta behin, liderren bereizgarria da kudeaketa deszentralizatua duela. Ez da laguntza lerro tradizional bat. Izan ere, ekimen hau Europar Batasunetik dator eta ekintza talde lokalak sortzea sustatzen du eta bertan ordezkatuta egongo dira lurraldeko eragile sozioekonomiko desberdinak. Horiek diseinatzen dute eta kudeatzen dute parte hartzailea den estrategia bat. Horrek Europako finantziazioa izango du, FEADER funtsaren finantziazioa eta kasu honetan Eusko Jaurlaritzaren eta gure sailburuordetzaren finantziazioa edukiko du. Hala, 2022 arteko aldian, zuek jakingo duzue tokiko ekintza talde bat egon dela Mendinet izan da elkartea. Eta bertan, landa garapenerako 18 agentziek eta hasi fundazioak parte hartu dute eta haiek lider programa garatu dute. Eta horrez gain dinamizatu eta bultzatu dituzte proiektuak landa eremu zehatz batzuetan, zeinetan premia handiagoak zeuden, hain zuzen ere. Gaur egun, Eusko Jaurlaritzatik, sailburuordetza honetan prestaketa fase batean gaude. Deialdi bat prestatuko dugu hautatzeko tokiko talde berriak, ekintza talde berriak eta estrategia bat egingo dugu jarduera ekonomikoa mantentzeko eta sustatzeko landa eremuetan eta hori izango da ari gidaria eta lan hildo horretan oinarrituko da lider programa. Hala, espero dugu onespenera heltzea eta estrategiak hautatzea, baina hori baino lehen gobernutik erabaki dugu lan hildo hori izatea jarduera ekonomikoa sortzea eta hortaz babesa ematea gure enpresa txiki eta ertainen jarduera. Hala, liderrek laguntza lerro bat izango du ekintzailetzarako. Bertan laguntzak eskatu ahalko dira hasierako babesa emateko dibertsifikatzeko nekazaritza jarduerak eta nekazaritzakoak ez diren jarduerak. Eta horrez gain erraztuko da abian jartzea nekazaritzakoak ez diren enpresa berriak. Beraz, helburua da hasierako gastuak babestea inbertsioak egin aurretik. Adibidez, autonomoetako kuotak ordainduko dira, aholkularitza ordainduko da, notariotza gastuak ordainduko dira eta bestelako ohiko gastu batzuk. Oso garrantzitsuak direlako gastu horiek enpresa bat sortzerakoan. Badago beste hildo bat liderren egongo dena eta hori da inbertsioetarako babesaren hildoa edo lerroa. Hala, enpresa batzuek agian finkatu nahi dute eta modernizatu nahiko dute landa eremuetan eta hori emango zaizkie laguntzak eta badaude beste enpresa batzuk berriak izango direnak eta horiei babesa emango zaie. Besteak beste enplegurako babesa emango da kontratazioaren bidez, besteren konturako ere bai. Inbertsioen lerroa da eta gehien eskatzen duten lerroa. Eta orain arte babestu ditugu proiektu asko eta hori da gure asmoa etorkizunera begira. Babestu ditugu proiektu batzuk lotuta zeudenak nekazaritza dibertsifikazioarekin eta jarduera industrialarekin. Badaude beste proiektu batzuk turismoarekin lotutakoak eta landa eremuan turismoa oso garrantzitsua da. Adibidez, landetxeak eta horrelako proiektuak babesteko. Eta horrez gain, bere bizikoa da babesa ematea bestelako zerbitzu batzuk esartzeko. Zerbitzu teknikoak, arkitektura zerbitzuak, ingeniaritza, kontabilitatea, albaitaritza, eta bar. Banda zabala daukagu, gaur egun, udalerrik gehienetan landa eremuan, eta horregatik garrantzitsua da horrelako jarduera berriak babestu ahal izatea landa eremuan, eta sektore ekonomiko guztietako jarduerak sustatzea, silbikulturan, besteak beste. Horrez gain, garrantzitsuak dira gizarte zerbitzuak. Gizarte zerbitzuak bideratuta daude haurrak zaintzera, adinekoak zaintzera. Eta hori oso garrantzitsua da. Badaude beste proiektu batzuk, informazioaren eta komunikazioaren teknologiarekin lotutakoak. Beraz, edozein inbertsio lagunduko da baldin eta hori abian jarri alba da landa eremuan. Hala, fitxan ikusiko duzuen bezala, bigarren seiekoan jarriko dira martxan laguntzak eta zuzkidura ekonomikoa 5 milioi euro ingurukoa izango da. Ikusiko duzuen bezala, diseinu fasean gaude oraindik ere eta hurrengo hilabeteetan martxan jarriko dugu programa, baina hori gora behera badakigu zalantzak dituzuela abian jartzeko prozesuari dagokionez. Eta hemen gaude arreta emateko horrela informazio gehigarria emango dizuegu laguntzen inguruan. Hala, gure saileko pertsonak prest gaude erantzuteko eta esan bezala tokiko ekintza taldeak sortuko dira laguntzak kudeatzeko eta beti bezala ere bai elkarteak daude, landa garapeneko agentziak daude eskualde bakoitzean eta hau da guztia. Arretagatikan eta momentu honetan hitza pasako diot Leandro Azkueri, nuestro director
de pesca y acuicultura. Era da arrantza eta akuikulturako zuzendaria. Leandro, nahi duzunean zurea daitza. Bai, kaixo, egunon guztioi, eta eskarrak hor aurrian egoteagatikan. Zailburu ordeak esatezun bezala, Bitorrek zion bezala, baita arrantza mundun, 2023ko urtea oso erronka berriari aurre egiteko urtea izango da, gaina aurten kudeatuko dugu Europatikan datorren arrantza eta akuikultura funtsa berria, eta horrek suposatuko dio sektoreari nolabait diru laguntza iturri uste dugu potentea. Gure daukazuen fitxean daukazuen diru laguntzaren kopurua aurten gorako, 17 milioi eurokoa izango da. Eta bertan, nolabait, desarrollatzen ditugu, 32 diru laguntza linea ezberdin. Ena izartuko banaka-banaka azaltzen, linea bakoitza, baina bai, komentatu nahi dizuet, 3 multzo orokor daudela bertan, bat arrantzarakin eta arrantza itxasontziakin lotuta dagoena, bestea akuikulturakin, eta baita ere bertan daude gure arrai erostaleentzako diru laguntza ezberdin. Dentro de los 3 grandes grupos en los que se... Talde handitan banatuta daude edo garatuta dago modernizazio laguntzen pakete hau. Badaude beste laguntza batzuk honen barruan zuzenduta daudenak esklusiboki inbertsio desberdinetara eta proiektu desberdinetara arrantza ontzietan egingo direnak. Proiektu horiek zuzenduta daude funtsean arrantza jasangarriagoa sustatzera. Hala, alden neurrian helburua da arrantzaren bazterketak murriztea, eta horretarako ziur aski aldatu beharko dira arrantza teknikak. Horretarako laguntza lerro berezia emango da, eta horrez gain laguntzak emango dira arrantza ontzietarako, ontzioletarako. Hau da, helburua da energia aurrezpena bilatzea eta klima aldaketa arintzea. Eta horretarako laguntza desberdinak bideratuko ditugu barne auditoretzak egin alizateko. Horrela, energia kontsumoaren inguruko auditoretzak egin alko dituzte. Eta horrez gain, aukera egongo da aldaketak egiteko ontzien egituretan. Partzialki diruz lagunduko da diru laguntzen bidez, eta badaukagu beste lerro bat, zuzenduta dagoena, hobetzera osasun baldintzak eta segurtasun baldintzak ontzietan dauden langileentzat. Eta azkenik, azpitalde honetan, badaukagu beste laguntza bat ontziei dagokienez. Baditugu beste laguntza batzuk zuzenduta daudenak hobetzera produktuen kalitatea. Helburua da arrantza produktuen kalitatea hobetzea. Badaude osteko instalazioak ontzietan, eta horiek hobetu nahi dira. Badago beste kapitulu bat, laguntzak jasotzen dituena arrantzarako. Laguntza hauek zeharkakoagoak dira. Hala, zenbait laguntza ezarri ditugu prestakuntzara begira. Gure helburua da prestakuntza eskaintzea ikasle zehatz batzuei. Ikasle batzuek bere lan etorkizuna ikusiko dute arrantzaren eremuan, noski, eta hiei laguntzak emango dizkiegu. Hala, itsasoko egun batzuk derrigorrezkoak dira, titulazio akademikoak lortuta, eta derrigorrezko egun batzuk igaro beharko dituzte ontzietan, eta laguntzak emango dira horretarako, eta laguntzak emango dira jabetza lortu alizateko. Hau da, gazte batzuek, ziurazki, arrantzale gazte batzuek erabakiko dute, erostea ontziren bat, eta horretarako ere bai laguntzak emango dizkiegu. Kudeatuko ditugu zuzendaritzatikan, bakoitzak bertan dauzka nolabait ze rekisito minimoak behar diren eta ze baldintzak nolabait kunplitu behar dituzten laguntzaren benefiziarioak, eta hor eukiko dituzue nolabait laguntzaren xedapen hortan, ezta? Beste aldetikan, komentatu nizuen bezala, akuikulturari zuzendutako diru laguntzak ere baditugu. Eta hor bertan baita ere, nolabait akuikulturaren munduan innovazioarako diru laguntzak, hay que buscar nuevas especies. Behar dira espezie berriak. Gaur egun, espezie horiek agian ez dute balio aitortuan merkatuan, baina izango dute garapen potentziala, ziurazki, eta potentziala izango dute espezie horiek etorkizunean jarduera ekonomiko bezala txertatzeko. Horrez gain, txertatu behar dira produkzio sistema berriak. Eta hobetu behar da produktibitatea
akuikultura produkzio guneetan, eta horretarako kapitulu berezi bat egongo da akuikultura laguntzeko. Eta kapitulu honetan, edo hobeto esan da, sektorerako laguntza hauetan ezin ditut ahaztu merkaturatzeko laguntzak. Horek zuzenduta daude bi eragile talde desberdinei, ekoizleen elkartei zuzenduta daude berebizikoak direlako gure arrantza politikan, eta laguntzak emango ditugu horiek finkatzeko, sortzeko, esartzeko eta produkzio planak babesteko, baita merkaturatze planak babesteko ere urtero aurkeztu behar direlako horiek, eta badaude beste laguntza batzuk zuzenduta daudenak jatorrizko merkaturatzaileei, arrainak erosten dituzte tokiko eragile batzuek eta pujatzen dute gure lonjetan. Eta laguntza horien helburua da kalitatea sustatzea bere produktuen tratamenduan behin horiek erosita. Laguntza horiek aldi berean lagunduko dute produktu horien trazabilitatea bermatzen, eta kapitulu berezi bat gorde dugu merkatuetan eta azoketan sustatzeko kolektibo hau, etorkizuneko etekinen edo onuradunen merkatu hau. Bigarrenik baditugu beste laguntza batzuk, lotuta daudenak Jonek esandakoarekin. Aunque vienen a través del Fondo Europeo. Europako funtsetik datozen arren ez daude hain zuzenduta sektorera. Izan ere, laguntza hauek harago joan nahi dute, eta bere helburua da dibertsifikazioan laguntzea, bai arrantza sektorean, bai beste sektore edo jarduera batzuetan, eta jarduera horiek lotuta egongo dira itsasoarekin eta bere inguruarekin, noski, eta dibertsifikatu egingo dira arrantza udalerriak. Badaude arrantza udalerri batzuk azkenengo urteotan gainbeheran egon direnak, eta revulsibo bat behar dute, jarduera berriak behar dituzte udalerri horiek, arrantza jarduera nagusi hori osatzeko, eta horrela proiektu pribatuak egin ahalko dira. Izan ere, sustatzaile pribatu batzuen helburua izan daiteke, adibidez, etapa berria hastea bere bizitza profesionalean eta proiektu desberdinak egitea, eta proiektu pribatuak egitea arrantza udalerri hauetan, horretarako laguntzak emango dira. Egia da, limite batzuk izango dituela, gehienez 200.000 euroko diru laguntzak izango dire, promotore pribatu hauentzatuko, baina hor baitare egongo dire. Diru laguntza hauek kudeatuko ditu itsas garapen elkarteak, beha izango da nolabait promotore ezberdinekin kontaktuan jarriko dana, eta behaiek nolabait proiektu bakoitza baloratuko dute eta puntuatuko dute, eta azken finen kudeatuko dute. Y finalmente sí que me gustaría hacer... Gustatuko litzaidake laguntza bat aipatzea. Berezkoa da eta oso berariazkoa da, oso berezia da. Gure arrantza zuzendaritzaren barruan, noski. Hala, helburua da belaunaldi erreleboa bermatzea. Itxasoratu programakin, nahi deguna eta bultzatzen deguna, da nolabait, azken finen, ezagutzea. Ezagutzea bai armadorek jakin dezaten ze ikasle dauden gure arrantza ikastetxetan, eta baita ere nolabait ikasleak ikusi ze flota ezberdina dakau, zein diren Euskal Herriko armadore guztiak, eta baita ere zergatik ganez, pentsatzia hor arrantzan izango dutela bere etorkizun laborala. Eta hortako, nolabait, martxan jartzen dugu programa hau, itxasoratu, un programa que lo que busca es fundamentalmente... Programaren helburua da elkarri ezagutzea, garrantzitsua da langileak eta armadoreak ezagutzea, jakitea zein gazte dauden gure eskoletan eta zeintzuk dauden prestakuntza jasotzen makinetan eta zubietan. Eta horren bidez ikasle gazte hauek aukera izango dute ikusteko zein den aniztasuna eta ikusi ahalko dute zorionez ontzi asko ditugula. Horrela, etorkizunean ikusiko dute epe laburrera gainera aukera izan dezaketela ontzi horietan itsasoratzeko eta bere lan etorkizuna bilatzeko arrantza sektorean. Horretarako zer eskaintzen dugu? Horretarako bere prestakuntzan lanbide heziketako erdi mailako eta goi mailako zikloetan lehen biziko urtea amaituta aukera ematen diegu urtean zehar udan praktikak egin alizateko arrantza ontzietan hilabetez.
Hala, pizgarri bat ematen diegu ikasleei, noski. Ikasleek modu voluntarioan praktikak egin nahi badituzte pizgarria jaso dezakete. Eta gainerako kopuru zehatz eta txiki bat ematen zaio armadoreari. Izan ere, mentorin lan bat egingo du patroi horrek hilabete horretan. Eta labur bilduz, hauek dira 3 kapitulu handiak eta 3 laguntza handiak. Arrantza zuzendaritzatik aurkeztu nahi genituenak. Ja nire hitza eta pasatzen diot hitza Jorge Garbizuri, nekazaritzako eta abeltzaintzako zuzendariari. Egun on guztioi. Desde la viceconsejería... Helburuordetzatik babesa ematen diogu Euskal Nekazaritza produkzio sektoreari, eta 2 lerro ditugu nagusiki. Bat, diru gehien duena da, eta ez dago katalogoan, eta laguntzak ematen dira PAK eremuan, 42 milioi euro kudeatzen ditugu nekazariei babesa emateko zuzenean. Eta laguntza horiek babes handia dira. Laguntza horiek euskarri handia dira eta sektorearen onurak babesten dituzte. Batez ere, konpentsatu gabeko onurak kudeatzen dituzte. Kudeaketa hori aldundiekin batera egiten dugu eta aurten aldi berria hasiko da, PAKaren aldi berria hasiko da, eta hurrengo astean martxan jarriko da eskaera bakarra egiteko prozesua. Balizko onuradunentzat guztira, 8.000 ustiategi dira, gutxi gora bera. Eta ia dana ikusi dugu martxan jartzeko. Gustatuko litzaidake jabe guztiei gogoraraztea amaierar arte ez itxarotea. Hala, eskualde mailako bulegoetara jo beharko lukete jada eskaera bakarra egiteko, aldi berria delako, berritasunak daudelako, nobedadeak daudelako eta kudeaketa beti delako zailagoa lehenbiziko urtean eta aldi berria hasten denean. Eta bigarren parte bat daukagu gure sailburuordetzaren barruan, eta bertan laguntza batzuk ematen dira osagarriak direnak. Aldundiek bere laguntza planetan ematen dituzten horien osagarriak dira. Foru aldundiek eskumen handiena daukate, babesa emateko nekazaritza sektoreari, Euskal Autonomia Erkidegoan, eta guk osatzen ditugu laguntza horiek. Batez ere merkaturatzearen eta berrikuntzaren eremuan ematen ditugu laguntzak. Ikusiko duzuen bezala. Hala, lehenbiziko laguntza bat aipatu nahiko nizueke. Eta zein da laguntza hori? Animalien ongizateari buruzko ziurtagiriaren laguntza, 200.000 euro dituena. Bere helburua da abeltzaintza ustiategiei babesa ematea animalien ongizatearen ziurtagiria lort dezaten. Welfare deitzen da ziurtagiri hau, hori delako gure ikerketa zentroetatik gehien landu duguna. Horrela, ustiategiek, nekazaritza eta abeltzaintza ustiategiek eta taldeek, horien inguruko taldeek, aukera daukate, hobeto ziurtatzeko, kooperatibetara dagoelako zuzenduta. Hala, askotan horiek ustiategi asko hartzen dituzte barne. Ziurtagiri horri esker, merkatu balioa atera ahalko dute bere produktuen merkaturatzean. Laguntza honek finantzatzen ditu kostuak ziurtagiria lortzeko. Eta gastu guztiak ordaintzen dira ziurtagiria lortu arte. Badago beste laguntza bat aurkeztu nahi dizuedana. Eta hauxe da. Ekoizpen ekologikorako trantsizioaren laguntza. Laguntza honen bidez, gure helburua da produkzio ekologikoa sustatzea. Beti ere biodibertsitate estrategiaren barruan, Europar Batasunak, Itun Berdearen barruan, konpromisoa hartu du eta bere helburua da produkzio azaleraren 20% produkzio ekologikokoa izatea. Eta helburu horretan edo ildo horretatik sortu da laguntza hau. Eta laguntza hau 3. urtez jarraian aurkeztu da oraingoan. Hildo desberdinak ditu, baina funtzean aholkularitza hildoak dira. Bat izan ezik, lerro bat dago horren barruan babesa emateko. Hala, 60.000 euro ematen dira gehienez ere ustiategi bakoitzeko, eta horrek trantsizioa bultzatzen du. Adibidez, baliteke pertsona bat astea produkzio ekologikoan eta beste bat egotea produkzio tradizionalean eta ekologikora pasatu nahi izatea. Eta berritasun bezala, 3. linea edo azpilerro bat txertatu dugu. Badaude batzuk produkzio ekologikoan daudenak, baina nahi dutenak bere produkzioa aldatzea, bestelako kultibo batzuk landatzeko, eta kasu horretan
10 hektarea eskatzen ditugu gutxienez pilotuak diren proiektu hauek egiteko. 300.000 euroko zuzkidura dauka lerro honek eta espero dugu apirilean gutxi gora bera argitaratzea. Badaukagu beste lerro bat, aurkeztu nahi dizuedana. Handitu Innova deitzen da. Lerro hau bigarren urtez jarraian aurkezten da oraingoan. Eta laguntza hau pentsatuta dago inbertsio handiak egiteko berrikuntza teknologikoaren eremuan nekazaritza produkzioari dagokionez. Inbertsio hauek handiak dira. Batez ere, bere helburua da ekintzaile handiak bilatzea nekazaritza sektorearen barruan eta inbertsio horiek izan daitezke adibidez, robotika inbertsioak kosetxetan, zehaztapen makinak 4.0 nekazaritza eta abeltzaintza sektoreetarako, hau da software bar sartzea makinetan eta traktoreetan, presizioa bultzatzeko, instalazioak berotegietan, argiztapen berokuntza eta urestatze sistemetarako, teknologia altuko makinak purinak kudeatzeko ustiategietan, robotika behi ustiategietan, esne ustiategietan, eta bar luze bat. Esan bezala, inbertsio hauek teknologia altuko inbertsioak dira, eta gutxieneko inbertsioa 300.000 eurokoa da. Hori diruz lagunduko dugu gutxienez, eta bere zuzkidura 2 milioi eta erdikoa da. La cuarta línea que os voy a comentar. Lerro bat aurkeztuko dizuet. Eta lerro hau oso tradizionala da. Urte asko daramatzagu sailean hau ematen. Babesa ematen saile nekazaritza elkartei gure sektorea egituratzen dutelako elkarte hauek, gure lehen sektorea, alegia. Eta zentzu horretan, lerro honek finantzatzen du elkarteen ordezkaritza gaitasuna eta bere gastu ohikoak ordaintzen ditu lerro honek. Hala, azterketa jarduerak babesten ditu eta proiektu pilotuak babesten dira. Eta azoken ospakizuna babesten da. Eta bestelako nekazaritza jarduera batzuk babesten dira. Dakizuen bezala? Horiek gure geografian zehar ospatzen dira urtean zehar. 50.000 euroko zuzkidura dauka eta gure helburua da udaberrian argitaratzea. Eta azkenik, komentatu nahi nizuen beste diru laguntza lerro bat katalogoan ez dagoena. Diru laguntzen lerro hori laster sartuko dugu eta 3. urtez jarraian eman dugu hauze ere bai. Laguntza hau ematen da sektorea dibertsifikatzeko, beti ere kalitateari edo berrikuntzari dagokionez. Lerro honen zuzkidura 500.000 eurokoa da eta gure helburua da merkatu nitxo berriak bilatzea nekazaritza dibertsifikatzeko. Baldin eta errentagarriak badira, baina ez badaude oso finkatutak gure nekazaritza sektorean. Zertaz ari gara? Nitxo horiek izan daitezke lupuluaren produkzioa, trufaren produkzioa, fruitu lehorren landaketa adibidez, urrak landatzeko adibidez, leguminosak, hotzean prentsatzeko, sektore kaprinoa, hasi berria dena, eta bar luze bat, hau da, merkatu nitxoak dira eta urtero aldatzen dira, noski, eta eskariaren arabera aldatzen dira. Aurreko urteko eskariaren arabera handitzen dira. Indartzen ditugu demanda gehien edo eskarik gehien duten sektoreak eta azpisektore hauek guk errentagarriak direla uste dugu, horregatik hautatzen ditugu. Eta laguntzen dute produktibitatea dibertsifikatzen gure nekazaritza sektorean. Batez ere jakinda oso dibertsifikatuta dagoela jada gure sektorea. Eta gutxi gora bera hauze da gure lerroen aurkezpena. Eta orain besterik gabe hitza emango diot Raúl Perezi. Bera elikadura industrien eta kalitateko zuzendaria da nahi duzunean, Raúl. Eskerrik asko, Jorge, eta hemen konektatuta zaudeten guztioi. Saiatuko naiz laguntza bakoitzaren aurkezpena oso sintetikoa egiten eta informazio gehigarria ematen 18 fitxa direlako. Azalpen hauek eman baino lehen gustatuko litzaidake 2 mezu azpimarratzea. El primero de ellos es que estamos en un proceso... Behin, trantsizio prozesu batean gaude, esparru juridikoak aldatzen ari direlako. Hala, pakaren plan estrategikora aldatu gara, eta badugu beste arau bat gaur egun.
ardoaren eremuan adibidez. Beraz, saiatuko gara epeak betetzen eta batez ere jakin dezazuela prest gaudela zuen zalantzak eta galderak erantzuteko. Oso zaila izan daitekelako dekretuak eta aginduak interpretatzea. Eta bigarrenik laguntzak etengabe berrikusten dira eta sektorea aktiboki entzuten dugu. Batzuk berrikusi ditugu eta aurrekontuan ditu dugu eta beste batzuk murriztu ditugu. Batez ere kontuan hartuta sektorearen eskaria zein den. Lehenengo 13ak enpresa garapenarekin lotuta diren laguntzak. Gero, 5 laguntzako pakete bat, komentatuko ditut, berrikuntzaren eta garapen berrien arloetan, eta azken programa gisa, bioekonomiaren arloan azaldu dizuet azkenengo laguntza, bioekonomiarena. Por lo tanto, paso ya a presentar las... Hasiko naiz, enpresa garapenerako laguntzak aurkezten. Lehenik eta behin lehiatu inbertsioa daukagu. Eta tradizionala da, FEADER funtsak eta Europako beste funtsa batek diruz laguntzen dute eta bere zuzkidura kasu honetan 13,2 milioi eurokoa da. Laguntzaren intentsitatea aldakorra da, irizpide asko kontuan hartuta, inbertsioa kontuan hartuta, adibidez, eta kontuan hartuta enpresa tipologia, bereizi zeteak eta eteak ez direnak. Eta lurralde kokapena kontuan hartzen da beste ebaluazio irizpide batzuen artean. Egia da, esparru juridikoa aldatu dela FEADERretik, aldatu da, pakera pasada, eta bere helburua kontinuista izatea izango da, eta 6. lerro bat finkatuko dugu. Iaz esarri genuena, inbertsioak egiteko produktu ekologikoen eremuan. Izan ere, iaz 9 ekimen babestu genituen. Adierazi nahiko nuke, iaz 160 proiektu baino gehiago babestu genituela eta 40 milioi euro baino gehiago eman genituela. Hurrengo laguntza lotuta dago lehiaturekin eta hori da handitu. Handitu, bigarren urtez aurkeztu da eta funts propioekin emango da. Eta bere helburua da nekazaritza eraldaketako proiektuak babestea eta 6 milioi euroko gutxieneko inbertsioak esartzen dira. Eta gure helburua da trakzionatzea tokiko ekonomiak eta hori egitea inpaktu handiko proiektuekin. Iaz 5 proiektu diruz lagundu genituen eta guztira 60 milioi euroko inbertsioa sustatu genuen. Eta bere argitalpena maiatzerako aurreikusita dago, lehiatu promozion da hurrengoa. Funts propioak ditu eta aurtengo zuzkidura 6.000 eurokoa izango da eta interesgarria da industria osoarentzat, bodegentzat ere bai, izan ere bere helburua da produktuen promozioak sustatzea eta azoka profesional internazionalak sustatuko dira, zuzeneko misioak kanpoko merkatuetan, misioak Euskal Autonomia Erkidegoaren barruan, produktuen aurkezpenak, salmenta puntuetan aurkezpenak, eta bar. Hala, diruz lagun daitezkeen gastutzat hartzen dira azoketarako parte hartzea, adibidez, gourmet, azoka Madrilen edo beste batzuk, beste hiri batzuetan. Laguntza lerro honek 2 lan eremu ditu. Banakako ekimenetarako 10.000 euro, gehienez ere, eta kolektiboak diren ekimenetarako, baldin eta 3 herrialdeetan egiten badira, 30.000 euro. Hala, bereziki positiboa da, kalitate ziurtapenak dituzten produktuak sustatuko direla, eta bere argitalpena ekainean egingo da. Hurrengoa deitzen da eskuartze sektoriala ardoa inbertsioa. Iraganean ere ematen zena, nagusia da eta interes estrategikoa dauka ardoaren sektorearentzat eta zehazki inbertsioak finantzatzen dira mahatza eraldatzeko edo kalitatearen kontrolaren eremuan. Erreferentzia bezala 2022an 27 proiektu diruz lagundu ziren eta inbertsioa sortutakoa 8 milioi eurokoa izan zen. Laguntza hau FEGak finantzatzen du eta uste dugu zuzkidura Euskadirako 3,5 milioi eurokoa izango dela. Deialdia irekita dago gaur egun eta epea hautagaitzak aurkezteko amaitu egingo da apirilaren batean. Hala, nabarmendu behar da beharrezkoa dela 1,5ko abala aurkeztea eta egikaritzapen konpromisoa 160koa izatea. Hala, proiektu batzuk aztertu dira, baina ezin dira finantzatu agian, baliabide ekonomikorik ez dagoelako. Eta horiek babesten dira Eusko Jaurlaritzaren berezko laguntza batekin. Deitzen dena ardoa IM. Irailean argitaratuko da. Zain gaudelako inbertsionen ebazpena atera arte eta
minimisen dekretua bete behar duenez, bere zuzkidura 750.000 eurokoa da, baina egia da hori handi daitekeela beti ere kontuan hartuta etorkizuneko premiak eta referentzia bezala 2022an 21 proiektu babestu genituen 1,8 milioi euroko inbertsioarekin eta laguntza hauen barruan eskuartze sektoriala dago ardoa sustatzeko. Lehiatu promozionen antzekoa da, baina kasu honetan esan bezala sustapenak egin nahi dira Schengen espaziotik kanpo, Europar Batasunetik kanpo, 1,5ko abala aurkeztu behar da, eta diruz laguntzen den zenbatekotik 20% handitzen da langileria gastuetarako eta 4% administrazio gastuetarako. Nagusiki zuzenduta dago ardogintzako enpresentzat baldin eta jatorri deiturak badituzte eta ardo barietalak badituzte. Etek eta eteak ez direnek puntuazio desberdina jaso dezakete eta nabarmendu nahiko nuke akatz bat 2023ko deialdia itzita dago, baina 24ko deialdia irekiko da irailer arte, ekainetik irailer arte. Hurrengo laguntza da fruta eta barazkien eskuartze sektoriala. Kasu honetan, borondatea dauka Eusko Jaurlaritzak lehen sektorea babesteko eta fruta eta barazkien produktoreak babestea. Ez dugu bere sorkuntza sustatzen, baina laguntza ematen diegu elkarte horiei edo horrelako antolakuntzei ikerketa eta kalitatea sustatzeko eta bestelako kontu batzuk bultzatzeko, adibidez klimaldaketaren eremuan lan egiteko. Laguntzak eskatzen du aurretiazko aitorpena eta horretarako beharrezkoa da operadoreek batera produzitzea eta 1.000.000 euroko kopuru baino gehiago gainditzea. Hala, 375.000 euro bideratuko ditugu eta epea amaituko da irailaren 15ean laguntzak eskatzeko. Hurrengo laguntza gastrobikain deitzen da. Laguntza hau minimis arautegiaren menpekoa da eta 200.000 euro handitu ditugu eta horrek esan nahi du 700.000 euroko zuzkidura duela aurten. Iaz, zuzkidura amaitu genuelako. Hala, gastrobikainek 2 laguntza lerro ditu bat, pentsatuta dago titulatu berrien negozio gastronomiko berrietarako. Eta horien proiektua gastronomikoa izan behar da, izanak dien bezala, eta gainera bere erreferentea kalitatea izan behar da, bere identitate zeina kalitatea izan behar da. Hemen babes ematen dugu 140 artekoa, eta guztirako partida 50.000 eurokoa da. Eta bigarren lerroaren helburua da, ibilbide eta kalitate aintzatetzia duten negozioen bikaintasuna areagotzea. Horiek kalitatea aintzatetzia dute ziurtagirien bidez, adibidez, hori gertatu zen, eta 40 arteko laguntza ematen dugu. Gehienez ere, 1.000 euro emanez. Hurrengo laguntza zentratuta dago kalitatean. Bere helburua da kalitate araubideak babestea eta horretarako 750.000 euro bideratuko ditugu. 2 lerro ditu laguntza honek. Lehenbizikoa zuzenduta dago nekazariei baldin eta kalitate araubideetan lehen aldiz parte hartu nahi badute eta bere helburua bikoitza da. Lehenik eta behin oztopoak gainditzen laguntzen diegu eta horren bidez produkzio jasangarriagoa sustatzen dugu nekazaritzaren ikuspegitik. Laguntza hau ematen da lehenbiziko 5 urtez eta 3.000 euro ematen dira urtean eta bigarren lerroaren helburua da informazio eta sustapen jarduerak garatzen laguntzea. Baldin eta horiek ekoizle taldeek sustatzen badituzte Europar Batasunaren merkatuan edo erkidegoko merkatuan. Eta horrelako laguntzetara aurkez daitezke jatorri deiturak, babestutako izendapenak edo nekazaritza kontseilua besteak beste. Laguntzauko finantzatzen da berezko funtsekin eta FEADER funtsarekin eta iaz laguntzau eskatu zuten 153 pertsonek. Bere argitalpena aurreikusi da 2023ko apirilerako. Hurrengo laguntza deitzen da nekazaritza eta basogintza ekoizpenen taldeak. Eta gure helburua da laguntza honekin lehen sektorea indartzea, bere merkaturatze gaitasunak indartzeko. Hala, lehenbiziko 5 urteetan, taldeek laguntza jasoko dute beti ere kontuan hartuta zenbat merkaturatzen duten batera. Eta urtero 100koa aldatzen da. Ahalik eta edo zenbat eta gehien merkaturatu 100koa murrizten da. Hala, Europar Batasunari eskatuko diogu pepak aldatzeko. Horrela, lerro honetan sartu ahalko dugu beste bide bat babesa emateko. Horrela, taldeek aukera izango dute proiektuak garatzeko, adibidez bere kalitateak hobetzeko,
ontziak aldatzeko, merkaturatzeko egiturak sustatzeko eta bere merkaturatze egitura hobetzeko. Hori ekainean argitaratuko da eta 400.000 euro handitu dugu zuzkidura 2022arekin alderatuta. Hurrengo laguntza elikagaiak elkarteaken deitzen da. Hala, elkarte profesionalei dago zuzenduta, nekazaritza, arrantza eta elikadura sektorei dagokienez. Bere zuzkidura 1.000 eurokoa da eta nagusiki zuzenduta dago funtzionamendu gastuak ordaintzera. Gure helburua da, hori irailean argitaratzea. Eta apur bat egokitu beharko dugu dekretuaren araudia. Hurrengo laguntza kooperatu deitzen da. Laguntza berria da eta 2023an da berria. Hala, nekazaritzako elikagaien elkarteen integraziora bideratuta dago eta laguntza honekin gure helburua da kooperatibak integratzea edo fusionatzea. Horrela, bere enpresa dimentsioa, eraginkortasuna eta errentagarritasuna hobetzeko. Bere aurrekontua 500.000 eurokoa da, baina saiatuko gara hori handitzen urtean zehar eta argitalpena apirilerako dago aurreikusita. Hala, arau batek arautzen du eta horregatik gehieneko zuzkidura 400.000 eurokoa izango da entitate bakoitzeko. Hurrengo laguntza honekin deitzen da eta bere helburua da konpontzea eta bideratzea enpresak eta ekintzaileak bere proiektu berrietan, inbertsio proiektu berrietan. Noski eta hori ikuspegi desberdinetatik, adibidez, definituko dira bideragarritasunak, ikerketa eta garapen proiektuen bideragarritasun azterketak egiteko laguntzak emango dira, eta digitalizazioaren eremuko lanak egingo dira. Eta laguntza honen barruan sartzen da babesa ematea, patenteak eta beste aktibo inmaterial batzuk lortzeko. Eta ikusten den bezala sarreratea da proiektuak hobetzeko, baina ez hori bakarrik. Horrela, laguntza asko eskatu halko dituzte. Administrazio publiko guztietarako laguntzak eskatu halko dituzte. Eta 160tik 180 bitarteko laguntza ematen da, eta laguntzak 5.000 eta 25.000 euro bitartekoak izaten dira, eta argitalpena kasu honetan apirilerako dago aurreikusita, eta zuzkidura 750.000 eurokoa da, eta onaino heldu dira 13 laguntza hauek lotuta daudenak enpresa garapenarekin. Jarraian, hasiko naiz aurkezten beste 5 laguntza batzuk, berrikuntzan, garapenean eta ikerketan zentratutakoak. Horien artean, ezagunena Berriker da, 3,2 milioi euroko zuzkidura dauka eta gure helburua da berrikuntza prozesuak bultzatzea, batez ere ikerketa eta garapenaren eremuan eta ukuilutik mahairako estrategiaren barruan. Zenbait laguntza lerro ditu elikaduraren eta zuraren baliokateko enpresako ikerketa eta garapen proiektuak babestea. Bigarren lerroa elikaduraren eta zuraren baliokaterako ezagutza sortzeko proiektuetan zentratuta dago. Eta hori egingo da beti ere elikadura osasungarriaren eremuan. Hirugarren lerroa lotuta dago nekazaritza eta basogintza sektoreetarako ezagutza espezifikoa sortzeko proiektuekin. Eta divulgazioa doakoa izango da eta bikaten menpe egongo da. Eta laugarren eta azkenengo lerroa lotuta dago negozio prozesuetako berrikuntza proiektuekin. Hala, esparru juridikoa 3 lerroen kasuan erregelamendu bat da, Europako erregelamendu bat da, 651/2014, eta 3. edo 4. lerroaren kasuan minimis erregelamendua bete beharko da. Hurrengo laguntza, lankidetza laguntza da, oso ezaguna da, eta eragin handia dauka elikaduraren sektorean. Ez soilik laguntzen duelako sustatzen eta harremanak sortzen eragileen artean, horrela talde operatiboak sortuz, ez horixe horrez gain, babes handia ematen du intentsitateari dagokionez eta kasu batzuetan 180 heltzen da. Kofinantzatuta dago funts propioekin eta FEADERrekin, FEADER funtsarekin. Horrez gain garrantzitsua dela esan behar da, oso irekita dagoelako, 7 babes lerro ditu eta mugarri asko diruz lagun daiteke lagileria gastuak, demostrazio azterlanak, adok ekipamenduak eta materialak beharrezkoak direnak proiektuak martxan jartzeko. Argitalpena ekainerako dago aurreikusita. Hurrengo laguntza elikaduraren digitalizazioaren laguntza da. Kasu honetan jarraitutasuna emango diogu laguntza honi, harrera handia izan duelako. Iaz finantzatu genituen 86 proiektu eta guztira 2,7 milioi euroko inbertsioa egin zen. Laguntza honek laguntza handia ematen du, 160 inguruko laguntza ematen da eta 3 lerro babesten ditu. Lehenbizikoa, hauze da, digitalizazio prozesua hasteko prozesuak, sistema digitalak txertatuz. Bigarren lerroa
ematen zaie enpresa batzuei zeinek heldutasun maila handia duten, eta 4.0 teknologia aurreratuagoak dituzten. Kasu horretan 1.000 euro emango ditugu, eta azkenik estrategikoak diren proiektuei babesa emango diegu baliokatearen eremuan. Eta horiek estrategikotzat hartzen dira elikadura katean eta egurraren katean. Eta kasu honetan 400.000 euroko muga dago, maiatzean argitaratuko da, eta aurrekontu zuzkidura 2 milioi eurokoa izango da. Badago beste laguntza bat, beketan zentratutakoa. Ikertalent deitzen da, eta bere helburua da ikertzaileak prestatzea ikertu nahi duten pertsonak. Ikerketa eta garapena eta berrikuntza proiektuetan, beti ere EAEko nekazaritzaren, arrantzaren eta elikagaigintzaren sektorean. Lehenengo deialdi bat egongo da apirilean. Hautatuko ditugu zentroak bertan prestakuntza jasoko dute ikasleek, tutoriak definitzen dira, eta beste gauza batzuk zehazten dira, eta hortik aurrera bigarren deialdi bat egiten da. Irailerako aurreikusi dena 2 hildorekin, doktorego aurreko programetarako 12 beka eta teknologoetarako 2 urteko iraupenarekin 10 beka emango dira. Programa honek urte asko daramatza funtzionamenduan, eta gaur egun zenbait ziklo ditugu irekita, eta guztira 59 beka ditugu abian. Eta azkenik, sendotu laguntza aipatu nahiko nuke. Hala, 2018-19 urtean jaio zen, eta aurten berriro ere aktibatuko dugu. Izan ere, uste dugu zailtasunak egon daitezkeela finantziazioa lortzeko enpresentzat. Izan ere, nekazaritza, basogintza, arrantza, elikadura eta landa garapeneko sektoretan uste dugu inbertsio proiektuei laguntzea zaila dela. Beraz, sendotuk babesak emango dizkie edo bermeak emango dizkie finantzatzeko hasierako inbertsio proiektuetarako. Eta gainera gure helburua da sendotun beste hobari bat gehitzea. Eta zen hobariak txertatuko dira finantza kostuak murrizteko, eta argitaratuko da ekainean gutxi gora bera. Eta lehen esan bezala, eta amaitzen joateko, 3. bloke bat daukagu bioekonomian zentratuta laguntza bakarrarekin. Laguntza honetan gure helburua da berrikuntza proiektuak egitea sustatzea bioekonomiaren eremuan. Ondo dakigu bioekonomia terminoa oso zabala dela, baina mugatuko dugu bioteknologiara, elikaduraren eta industriaren bioteknologiara. Horrela prozesuen eraginkortasuna handitzeko, ingurumen eragina handitzeko eta beste helburu batzuk lortzeko. Eta bi ildo nagusi ditu. Lehenengo lerroa murriztuago dago, minimis erreglamendua bete behar duelako, eta beste handiagoa da babesei dagokienez, eta zentratuta dago demostrazio proiektuetan. Laguntza hauekin intentsitatea 160 ingurukoa izango da, eta 2022an laguntza honen bidez 15 proiektu lagundu genituen 2 milioi euro ingururekin, 1,8 milioirekin zehazki ekainean argitaratuko da, eta 2,9 milioi euroko zuzkidura dauka aurretik. Zuei eskerrak ematea, eta sailburu ordea zurea daitza. Bueno, sondo Raul eta guztioi laguntza hauek esplikatzeagatik, 27 laguntza dira, guztira 70 milioi euro izango dira martxan jartzen direnak sektoreko arlo desberdinei erantzuteko beraien beharretan. Nik bukatzeko bakarrik esan nahi nizuena da informazio guzti hau lasaiago ikusteko euskadi.eus wekundean duzue, webgune hortan baita duzue gure kontaktuak dituzue. Gu herriaren, sektorearen eta enpresen zerbitzura gaude, eta mesedez proiekturik baldin badezue, laguntza behar baldin badezue, eta zuen iniziatibak aurrera emateko gure babesa behar baldin badezue, mesedez zalantzarik gabe, bilatu gure kontaktua, deitu Jaurlaritzara, mesedez, eta gu horrengo gara. Eskerrik asko, eta gogoratu gaur zala azkeneko ekitaldia, 3 ekitaldi izan dira, eta gure departamentuko laguntza guztien ikuspegi bat jasoko zenduela espero dugu. Mila esker zuen arretagatik, eta hurrengora arte. Eskerrik asko.